Euskal Herria osorako bost indar ezkertzale eta soberanistak sinatutako engaiamendua, konpromiso zehaztetan bihurtu nahi ditu Euskal Herria Bildu. Konkretuki, sei konpromiso zehatzetan. Bakearekin eta konponbidearekin konpromisoa. Pertsona guztiak, ideia guztiak, proiektu guztiak. Zaldi honek oso ondo azaltzen du Euskal Herria Bilduaren konpromisoa. Todos los derechos para todas las personas para construir la paz. Euskal Herria Bildu se posicionará en contra de todas aquellas actuaciones que vulneren los derechos fundamentales. Además de reivindicar los derechos de todos los ciudadanos y ciudadanas de Euskal Herria, reivindicamos también el reconocimiento y el respeto de los derechos colectivos que le corresponden a Euskal Herria como base para la superación del conflicto. Vivimos aquí, trabajamos aquí y queremos decidir aquí. Nuestro futuro económico y social lo queremos decidir aquí. Y la herramienta democrática para lograr decidir aquí será el derecho a decidir. Hemen bizi garelako, hemen lan egiten dugulako, hemen erabaki nahi dugu. Gatazkaren konponbiderako, oinarri gisa, pertsona guztien eskubideak aldarrikatzeaz gainera, Euskal Herriak kolektibo bezala dituen eskubideen aitortza eta errespetua aldarrikatzen dugu. Bakearekin eta konponbidearekin gure konpromisoa Gernikako akordioan eta Aieteko adierazpenean agertu genuen. Gaur hemen, adierazpen horiekiko konpromisoa berresten dugu. Hoy queremos refrendar aquí los compromisos que adquirimos en el Acuerdo de Gernika y en la Declaración de Aiete. Justizia sozialarekin konpromisoa. Kapitalismoak bere sede nagusia den epelagurreko etekin ekonomikoa lortzeko pertsonak eta natura menperatzea nahi izan du. Euskal Herria Bilduk kapitalismoari aurre egiteko alternatiba sozioekonomiko bat aurkeztu du eta gizarteratu ere. Bertan, gure konpromisoa adieraziz, bazterketa soziala areagotzen eta berdintasuna zapusten duten egoeren aurka eta eskubide sozialen, sistema publikoaren eta ingurumenaren defentsaren alde. Gure konpromisoa ez da gaur egungo ereda kudeatzeko. Gurea gaur egungo egoera irautzeko proposamena baita. Zalantzarik ez dugulako egoera honek irtenbidea badaukala. Nuestro compromiso no es para gestionar el actual sistema. Nuestro compromiso está dirigido a transformar el modelo actual. No tenemos dudas de que esta situación tiene alternativas. Horrera gure lehentasuna izango da. Euskal Herriko ehun produktiboan inbertitzea, invertir en el tejido productivo de Euskal Herria, sektore estrategikoen kontrol publikoa zein soziala indartzea, aberastasunaren banaketarako sarreren fiskalitatearekin eta gastuen politika sozialarekin oreka bideratzen duen politika aurrerakoia gauzatzea. Lan harremanetarako eta babes sozialerako euskal esparruen eraikuntza. Lan eskubideen berme eta defentsa. Elikagai soberanien aldeko politiken garapena. Diru publikoaren kudeaketa gardena eta optimizatua bermatzea. Euskal Herriak eta bere eskualdeak egituratzen duten eta ingurua errespetatzen duten azpigituren aldarrikapena. Demokrazia zuzen eta partartzailearekin konpromisoa. Eraldaketaren sujetu protagonista izan behar dute herritarrek. Baina ez soilik hauteskunde batzuetan bere babesa emanez Euskal Herria Bilduri. Baizik eta egunero Euskal Herria Bildurekin batera, gure herrietan, gure eskualdetan, gure auzoetan, eraldaketa soziala errealitatea bihurtuz. Gehiengo sozial handien kalitatezko eskuartze aktiboan oinarritzen den eredua garatuko dugu ere. Erabaki estrategikoetan demokrazia zuzena indartzea dugu zede. Emakume eta gazteekin konpromisoa. Nuestro compromiso hacia las mujeres y hacia la juventud es claro y firme. Euskal Herria Bildu se adhiere al feminismo ya que ofrece respuestas políticas concretas y modelos sociales fundamentales para lograr la transformación social. Asimismo, siendo la juventud el presente y el futuro de Euskal Herria, tiene que ser el motor para la consecución del cambio político y social. Por ello, Euskal Herria Bildu adoptará y promoverá medidas para cambiar las situaciones de excepción a las que tiene que hacer frente la juventud vasca en ámbitos diversos. Euskararekin konpromisoa. Herritarrelean itxez osatutako Euskal Herria Euskalduna eraikitzea dugu helburu. Euskal Herria Bildu ezinbestekotzat jotzen du Euskal Herri osoan Euskararen normalizazio gauzatzea, beti ere, 21. mendeko Euskal jendeartaren izaera kultural anitza errespetatuz.
Bide horretan, Euskal Herria osatzen duten zazpi herrialdetan Euskararen ofizialtasuna eskuratzea lan egingo du Euskal Herria Bilduk. Azken konpromisoa, arrazakeiaren eta xenofobiaren aurkako konpromisoa. Euskal Herria Bilduk argi dauka anistasunak aberesten gaituela, bai gizarte bezala, bai pertsonak bezala. Atik, herritasun unibertsalaren kontzeptu inklusiboaren defentsa aktiboa egingo dugu. Pertsona guztien eskubide guztien defentsa egingo du Euskal Herria Bilduk. Hemen da Euskal Herria Bildu, gora Euskal Herri gorria, gora Euskal Herria eskatuta!